urriaren 12a jaiegun arrotza dugu Euskal Herrian. Eratzen dugun zapalkuntza nazionala berretsi eta biproduzitzen duen eguna hain zuzen ere. Estatu Espainolak jaiegun honen inposizioaren bitartez Euskal Herri langileak bere nazio izaerari uko egitea eta jaiegun hori bere egitea bilatzen du, asimilazio nazionalean sakondu. Horretaz gain, Espainiar Estatuaren beso armatuak goraipatzen eta zuritzen duen eguna ere bada. Izan ere, bere burua demokratikotzat duen estatu zapaltzaile honek, finean, jakin badaki, soilik armek eta askatasunaren baiketak sortutako izuaren bitartez, mantendu ahal izango duela Euskal Herriko zapalkuntza nazional eta soziala. Beharrezkoa dugu, Euskal Herri langileak indarre represioen partetik egunero pairatzen duen errepresioa salatzea, eta, era berean, honi aurre egiteko beharrezkoak ditugun baldintzak sortzea. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora Euskal Herria sozialista! Gora! Jara represioak zuntzitu!